Gaurkoan Adegik bukatutzat eman nahi izan du negoziaketa. Esanez, atzoelak publikoki berazken proposamena onartu duenez, ez dagoela hau aldatzeko prest. Naiz eta elak sektorean gehiengorik ez izan. Hau, ez da negoziatzea. Labek gaurkoan akordio batera iristeko konpromezua azaldu du proposamen berri bat eginez. Proposamen lorgarria eta zentzuzkoa. Ez dugu txantairik onartuko, negoziatzen jarraitu behar dugu, eta patronalak nahi badu akordio bat edukiko dugu. Horretarako, langileen aktibazioa derrigorrezkoa izango da, eta honekin Gipuzkoako metalgintzan akordio duina lortuko dugu. Badugu aukera. Vamos hacia el cambio.